Gaurkoan Salva Telebistan Ruben Goñi dugu, Miguel Induren Fundazioaren patronatoko kidea eta Nafarroako Kirol eta Gazteriaren institutoaren zuzendaria. Ongi etorri, Salva Telebistara. Ondo. Ondo. Bueno, orduan, Miguel Induren Fundazioari buruz hitz egingo duzu, ezta? Hori da, bai, daukagun fundazio publiko oraintxe, ja, bihurtuta. Nafarroko Kirol Institutu barruan edo bada nolako bueno, egitura berria, ez, osatutakoa, eta horren inguruan mintzatzeko. Bai. Ze hori, kokatzeko pixka bat nola sortu zen, ze testu inguruan, publikoa aipatu duzu, azaldu pixka bat. Bai. Bueno, ba, fundazioa sortu zen 1900 eta 80. Urte inguruan, hor Bartzelonako Olimpiadekin batera eta ADO programarekin batera, kirolariei, goi mailako kirolari laguntza emateko tresna bezala sortu zen, ez? Bere garaian Caja Navarrarekin osatu zen eta baita ere Kamara Komertziorekin pixkoat enpresarien ere laguntza bilatzeko eta hortik abiatu zen ba hainbat programa aurrera eramaten, ez? Diru laguntzak emanez, beste laguntza programak martxan jartzen eta batez ere bi hori laguntza horiek kirolari errazteko, ez? Baina azkeneko urteetan eta Comptes Kamara, bueno, pixkoat fiskalizazio lan bat egin eta gero, ba aipatuzun gomendagarria zela, ba publikoa bihurtzea, ez? Batez ere, gure babesa, gobernuaren babesa nolabait ba presente zegolako iaia bakarrik eta enpresa gutxi batzukin eta ordun ba bueno, prozesu hori martxan jarri genuen legealdi honetan eta publikoki, osea, izaera publikoa eman diogu, ez, fundazioari. Baita ere, seiatu gara patronatuan ba, beste entitate berri batzuk ere sartzea, ez? Esan duan bezala, Kamara Komertzio eta kasunetan Komite Olimpiko Espainol ere bazegoen, baina horretaz aparte, oraintxe badaude ba, udalerrien babesa edo nola baite Nafarroko udaletxen eta kontzejuen elkarteko ordezkaria, eta baita ere federaziotik ere ordezkari bat, eta gero saiatu gara ere ba, gobernu barruan beste departamentutako kideak ere sartzea. Osasun aldetik, hezkuntza eta turismotik ere bai. Bai, pixkoa horrekin batera, ba, helburu berriak ere baditugulako ba, fundazioarentzako. Bai. Eta hori, zeintzuk dira helburu nagusiak? Ba, helburu nagusina da, eta Miguel Indurainekin nolabait bilatzen denare da, kirolari laguntza ematea. Esan duen bezala, kirolari goi mailakoak, baina bueno, goi mailakoak eta baita ere bidean daudenei, ez? Gazte nolabait, bueno, gazteak direnei, ba, kirol, etorkizunean kirolari ba, bueno, ba, goi mailan ibiltzeko, batez ere, kasu baldin bada, olimpiadetan, baina bestelaren mundialetan, edo europeoetan, edo nazio mailan, ba, hoiei laguntza ematea, ekonomikoa, baina baita ere, esan duen bezala, ba, baliabideak, ez? Instalazioak, medikuntza zerbitzuak, ikasteko baita ere, uztartzeko kirola eta ikasketak, eta holako programak horiei laguntza ematea, eta noizbehinka sortzen diren beste arazo batzuk ere, ez? Eta saiatu gara orain handitzen ere, ba, nolait formakuntzarako, ez bakarrik kirolari horientzat, baizik eta orokorrean teknikarientzat, baita ere inkluso gurasoentzat, eta orain hasiko gara ikastaroak eta gauzak antolatzen horren inguruan, eta zabaldu dare bai aukera, ba, ikerketa eta nolabait asistentzia fundazioa berak ere ba, horren inguruan ba, osnartzeko, ez? Egia da egoera nahiko kaskarra topatu genuen 2015ean ba, diru gutxi eta diru gutxirekin eta programak oso justu, ez? Zeuden ordun orain hasi gara berreskuratzen almen hori eta bueno, pues hasiko gara hainbat programa martxan jartzen, ezta. Aipatuko nuke bat oso, bueno, nik uste interesgarria eta ja prestatzen ari garena dela nolabait emakume ama diren emakumei ba, programa laguntza bat berezia. Baita ere, ba, bueno, badakigulako ba, lehiatzeko zenbat entrenatu behar den eta are gehiago ba, nolabait familian ba, korresponsabilitateko programa bat edo martxan jartzeko. Bai. Eta hori, behin jaso eta dirua nola banatzen da, ze irizpideak edo ze lehentasunak daude? Bai. Bueno, fundazioaren bete behar bat ere bada eta horri ere helduko diogu, enpresen babesa lortzea, enpresen laguntza edo nolabait, enpresa gaur egun Volkswagen enpresa daukagu, laguntza ematen diguna, Banco Santander ere bai, eta gero beste laguntza txikiak ere nolabait, ba, komunikazio aldetik edo koatxin aldetik. Behin diru hori lortuta eta gero gure ekarpena, Nafarroko Kirol Institutuaren ekarpena, fundazioaren tza, dala nagusiena, esan duzudan bezala lehen, badaude irizpide batzuk banaketa egiteko, beken banaketa egiteko. Normalean bekak ematen dira aurrek urteko emaitzekin.
ez? Eta horren arabera, gero kirola, kirol modalitateen arabera, kao, kirolan bakizu, modalitate asko daude, kategori ere bai, ez? Osa, absoluta ditzen dana edo, baina gero badaude gazteak edo, bueno, segun ze kirolean daukate termino ezberdinak, baina horren arabera, emaitzen horren arabera, pues banaketa ematen da. Eta gero daude programa olimpikoak, oraintxe bertan ja gaude begira Tokio 2020-ra, eta bestaldetik ere, bueno, ba, olimpikoak ez direnak ere jasotzen dute, nola ez, eta horretan ere, pues, ematen zaie. Eta gero berezi batzuk nolabait edo hitzarmenen bitartez egiten direnak, diela gure kirolak, euskal pilota, kasu honetan, eta kirolegokitua. Kirolegokitua ere bai egiten da federazioaren bitartez, hitzarmen bat diru hori emateko. Eta beste ataltxo bat, azkenekoa, ba, beka bereziak batzutan kirolarientzat ez da erraza ba, lesioa ukitzea edo agian denboraldi horretan ba, talde bat, bueno, talde gabe geratu da edo ze badago, bueno, irizpide horietan ba, selekzioarekin jokatzea eta holakoak, ba, bueno, batzutan gertatzen dira eta berez beka berezi bat ematen zaie. Horrengatik ere. Eta bueno, aurten igo dugu diru laguntza manatu dugu diru laguntza kopurua ia 205.000 eurora eta bada 1,5 gehiago, ez? Eta nik esango nuke laguntza horrek diru laguntza horrek kasunetan ongi datorkiela ba kirolarioei pues beraien bidaiak egiteko, entrenatzeko, azkenean bada mundu bat ba, behar duena laguntza ba, aurrera egiteko, ez? Eta hor daude emaitzak ere, adibidez atletismon, pues azkeneko txapelketetan ba, emaitza oso ona lortu dituzte nafarrak eta bai emakume eta gizonak eta bueno, ba, pozik ez, hortik ere ba, emaitza gotea eta bestetan ere ba, bueno, ba, jarraitu beharra ez entrenatzen eta ez da larraza adibidez ba, judo baten edo beste kirol modalitateetan ba, behar duzulako asko lehiatu bueno, zure mailan dauden kirolariekin. Eta nolakoa da zuen egunerokotasuna edo guztia antolatzea? Bueno, guk kasunetan baitaren landu nahi duguna da Kirol Institutuaren programetan, ze azkenean Kirol Institutua badauzka ba, federazioekin programak, teknifikazioa, selekzioak eta holako programa batzuk errendimenduari begira, horiek uztartu fundazioaren lanarekin. Eguneroko lanean, bereiztu bi fase, ez aldatik eguneroko jasotzen diren ba, deiak edo beharrak edo ba, arazo hau izan dut, nola honi aurre egin, baina bestaldetik batez ere maiatzatik aurrera eta iraia arte horregoten dira ba harreman sakonak batez ere hitzarmena sinatzeko kirolari bakoitzarentzat azkenean pentsatu diela 130 kirolari. Ia, Nafarro osotik 135 kirolari eta bakoitzarekin hitzarmen bat sinatzen da, non bueno, pues jasotzen diren bete beharrak, baita ere eta ez nuke ahaztu nahi ba nolabait joko garbiari begira, ez balorei begira, kasu honetan oso fokalizatua dago, baina dopinaren gaiarekin, baina baita ere izan daitezke beste jokaeraekin ere ba hor jasotzen dielako, ez? Ba beka galdu alduzulako, pues holakoak jasotzen badira. Eta gero hortik abiatuta ba, egiten da nolabaiteko bueno, justifikazioare bai, ze justifikatu behar da, diru sarrera batzuk eta ez dituzula, eta horren arabera ba, ja, sinatzen da, ez da bekaen banaketa izan zen kaina bukaeran, egin genuen Miguel Lindurekin batera, eta bueno, ba, holako ekitaldi xumea, baina bueno, banaketa egin zen, eta kirolarekin gustora ba, hitz egiten, ez, agertzen modu zoaz, nola ikusten zuzurrengo denboraldia, batzuk orain daukate denboraldi ba, ez, triatloi edo atletismo, beraz, txirrindularitza, orain uda parte honetan, beste batzuk ja bukatu dute, ez, kirol taldeak edo, ez baldin badaukate ba, Europako txapelketak, eta, bueno, hor baditugu Antonio Bazan, Eskubaloian, edo emakumetan ere pues, Andrea, eta, bueno, Iberkatu ere apena, eta Nahi Aragozkue, bueno, ibiltzen dira kirolari, nik uste dut mai altukoak, ez? Nafarroa txikia da, baina txikia gara, baina kirolarien mailan oso altua daukagu, ez? Hor Sergio Fernandez ere olimpiadetan egon zen, eta oraintxe bertan Espainiako txapelduna, eta Europan ere, edo Adrian Baez, Bertigan, bueno, nik esango nuke, eta berriak ere, adibidez, bueno, ba, Ruth Biene bakite selekzioekin hasi dela neska batzuk, eta bueno, badoazte, ba, kirol ezberdinetan, ba, bueno, ba, aukerare ematen, ez da bakarrik kirol bakar batzuk, eta agia esan, helburua hori da ere, bai, ez lagundu, ba, igual ez ezagunak hain diren kirolei, ez, ere bai, ba, lutsa edo alterofilia, ere bai, daitugu horraintzane gorria, eta kirolari batzuk oso, bueno, ongi ibiltzen direnak.
Kirolaren egoera orduan ondo ikusten duzu momentuz. Igotzen doala badaudela hori kirolari onak, ez, Nafarro mailan. Bai, aipatuzu bai. Nik uste dut biak, osea, alde batetik kirolari oso onak ditugula eta hor daude emaitzak eta lana eta horrekin batera noski, ba, teknikariak ez beraie gabe ezingo genuke ba holako emaitzak lortu. Hoiei lagunduta kirol instalazioak ba beti hor izaten da laguntzare lortzeko instalazioak ongi entrenatzeko, adibidez orain patinaje munduari begira, ba europeoa egonda eta oso ongi jun zaigu Portugalen eta hortik atera dira ba bueno Sergio Fernández, berkatu Joseba Fernández, baina baita ere pues Jonathan Alar eta Anesketan Maite Anzin eta bar ba dominak lortzen eta orain begira daudean mundialari, ez Txinara eta ordun ba bueno pues entrenatzeko behar dituzte hainbat instalazio eta horrekin ba, kudeaketa egin, nik esango nuke gaur egun Nafarroan oso aniztasuna handia dagoela kirol esparruan eta emaitzak ere ba, hor daudela ikusteko eta oso ona direla eta esaten dut berriz oso gutxi garela, ez? Nahiko komunitate txikia, baina emaitzak oso onak, bai, bai, bai. Behartasunen bat zerbait behar dela somatzen duzu edo hobetzeko bueno, beti hobetu daiteke. Ba, nik uste dut baditugula bi erronka nagusi, bat dela esan dizuen bezala enpresen laguntza hori lortzea, ez? Ba, krisi garaian ba, bueno, ba, laguntza hori galdu zen eta nik uste dut badaukagula erronka adierazteko zenolako kirolariei lagunduko dieten, ez? Enpresarien ekarpen hoiekin eta hori ongi ikustea, ez? Miguel Induraren izena eta irudia hor dago, baina horrekin lotuta hor badaude kirolari asko eta asko eguneroko lanean eta gainera nik izango nuke kirolaria ba Nafarro osotik, ez? Ane Petrinea ez badaukagu Zumbil aldetik, baina gero baitugu ere bai Juan Peralta, txirrindulan Figarol aldetik, bueno, Nafarroko puntu ezbenitatik eta hoiei laguntzeko aukera izango zutela enpresa horiek. Eta gero bigarrena da komunikazioa, ez? Komunikazioa azkenean gaur egungo badabide, bueno, edabitatik gain ere, ba, sare sozialetan eta bar, kirolarioi laguntzea ba, posizionatzen, eta zaten bezala ez dira kirol bueno, batzu bai txirrindularitzan, eta bar, baina ba, behar dute laguntza hori ere bai ez, kokatzeko, informatzeko, eta gero edabideek, ba, bueno, pues, no, bai, oi hartzuna izateko, ba, jasotzeko eta datzeko. Hoi ditugu eta gero, ba, basan duen bezala, bueno, pues, lantzea beste gai hori formakuntza, eta gazte, esatez aile, erderaz jovenes talentos, gazte balore horiek edo nolabait etorkizunari begira, hoi berreskuratu behar da, eta lagundu behar zaie ez, gazte hoi adibidez, ba, bueno, ba, hor daukagun, Iruñan dago errendimendu zentrua, Larrabidekoa, teknifikazio zentrua, eta hor ba daukagu ere residentzia, egoitza, ikasleentzako, eta hor dun bai saiatzen gara, batez ere izaten da, Iruñatik kanpo etortzen direnentzako, ez? Ba, ona etorri ikastera, hor egoitzan nola bai zentatu, eta gero ba, entrenatzeko aukera izan, bazkaldu, ikasi, biak ustartu. Hor baitugu ere plaza batzuk, beraientzat zuzendutakoak, eta ba, bueno, ba, animatzea ere bai ez, bakigu ba, gaur egun, gero eta gehiago ba, bueno, garraioa erabiltzen da, eta bakoitza herrietan jarraitzen dugu, ez ikasten nire herrikoa naiz, baina kasunetan, ba, ongi dago ere bai, ba, zentroan egotea, ba, maten dizulako beste kirolarekin harremana, hor dauden kirolariekin, eta, bueno, pues, baditugu hor erronka batzuk, eta gero bestetik ere bideratuko dugu fundazioa emakume kirolean, batez ere talde kiroletan ikusten dugu Nafarroan badaukagula ere behar bat eta da estrukturatzea, ez? Eskubaloia baitugu nesken talde oso potenteak, bigarren mailan, Lagunak, Betionak, orain Loiola, eta gero etorkizunean Malkaitz, eta bar, eta karo, egia da behar, ikusten dugula behar bat guztiak elkartu, eta guztien artean adostu zenolako harremana eta zenolako etorkizuna nahi dugun agian, eta nik uste dut hori interesgarrialako, lortu alizateko bat talde bat gorenean eukitzea Nafarroan, ez, eskubaloian. Gauza berat esaskibaloian. Baitu gure, bai, finala igoera fasea jokatu zen aurten Nafarroan, Barainainen, eta hortxe topatu genituen ba, lagunak eta ardoi. Eta pena izan zen, bat azkenean uste dut Asturias adelea juntzala, baina bueno, pues, etorkizunei begirare, seiatzea esaskibaloian goi mailako taldea, areto futbolan, bi talde ere baitugu, txantrea eta orbina, edo eta waterpolon, ez, adibidez, adibidez jartzeagatik. Orduan hor ere, fundazioa ba, lagundu behar die proiektu. Ikasunetan ja izango zen
puntu bat aratago kirolari baino ba, taldeari, ez, proiektuari lagundu, eta proiektu hori ez bakarrik talde batena izatea, baizik eta Nafarroko osoko ba, kirol horren inguruan izatea. Bai. Baituzue proiektuak eta programak. Baitugu erronka. Nik uste dut sortu dala, ez, publikoare egitarekin batera, nik uste dut bultzada berri bat eman ezaio, eta bueno, badakigu ja kasi-kasi bosuari izaten du bezala, ez, hogeita piku urte dara man, bueno, fundazioatekin lana hor dagoela, beti hobetzeko gaudela, baina egia da, ba, bueno, ba, sartu garela hor buru belarri, ez, horrekin, eta buelta hori nolabait, bai, Miguel Indurain famatua izan zen, ez, eta da, eta zan nahi zute erreferente bat, hortaz, aprobetsatzea bai, goi mailako kirolarentzat, baina baita ere beste gai batzuk jorratzeko, ez? Eta hor, saietuko gara ere baloreak, nolabait transmititzea, eta ez beti garrantzitsuena dela irabaztea, baizik eta guk ere hori garbi daukagu. Askotan badirudi hori bakarri domina balio duela, eta nik esaten dut oso garrantzitsua da, eta lortzen baduzu, ba da, bueno, pues arrakasta handia, baina egunero entrenatzea, lan egitea, eta, bueno, pues gainditzen joatea, edo behintzat saiatzea, badalare bai, esperientzia handia. Kirolak azkenean ere ematen dizula olako, bueno, pues bizitzarako, bueno, baliabidea, ez? Ez galtzeare bai, askotan gaudela, bueno, domini bakarri begira, ez? Baina, gu askotan hitz egiten dugu eta kirolariekin, eta adibidez, ba, Estela Navascués, orain duterako gaur bertan txupinazoa botako duen olimpiadetan egon zen, korrikalaria atleta, eta oso gaizki pasatu zuen, eman zion, bueno, bero ezetasuna Rion, ez, Brasilen, eta ezin izan zuen bukatu, ez da, olako esperientziak ere, bueno, bizi behar dira, ara heldu eta horregon, eta bat batean zure gorputza ba ez dizula erantzuten, bueno, pues, bueno, hori gainditu behar da, eta hartu behar da, altura, eta, bueno, berri bati ere ekin, ez, egoera berri bati. Joko garbia ere aipatu duzu. Bai, horretako oso garrantzitsua da, azkenean hor bai ditugu formakuntza saioak, eta egiten ditugu ikastaroak nolabait aldatik ba, gaur egun oso digitalizatuta dago, ba, daude aplikazioa mugikorrentzat ze sustantziak hartu daitezken noiz, ba, batzutan gaixotzen garenean, edo ze sustantziak ezin diren hartu, ba, azkenean gero horrek dopin edo positiboa eman aldizulako, eta orduan hor bai saiatzen gara, ba, formakuntza, informazioa eman, eta gero beste joko garbia, ez da bakarri dopina, bada, bueno, diru kontuak, edo pixkoat, ba, nolabait, komunikatzen direnen ere, bueno, pues, dauden gauzak, ez, edo joko garbia lehiaketan bertan, ez, batzutan ikusi izan dira, bas, pues, erori dala eta lagundu dio, nahiz eta lehiaketa batean egon, ez, eta bakoitza bere egin, pues, olakoak ere, ba, baloratzen direla, ez, beti, bueno, pues, bakoitzaren, ez, barrutik ateratzen diren gauza direlako, baina baita ere ba, kirolarien referente dielako, ez? Etorkizuneko kirolariak ba, fijatzen dira zen olako jarrera dituzten horiek eta bueno, saiatzen gara beraiekin, bueno, hori ere komentatzen. Eta bai, hortik goaz, bai. Bai, hori formakuntza ere da, ez? Txikiek ikusteko bai, eta bai, bai, hor ere daukagu, bueno, pues hori, aukera kirolarioekin kontatzeko, adibidez hitzaldiak emateko edo eskoletatik pasatzeko, beti egoten dira prest, adibidez, atletismo munduan pasen urtean, ba bueno, ba aurkeztu ziren eskolak, atletismo eskolak, ikasturte hasieran eta ba Sergio Fernández Torri zen, bueno, pues Davidekin egon edo ikasleekin egon, galderak bueno, pues erantzun, askotan ezaten dira, ez holako, bueno, nola doa hau eta beti ba txikitatik hasten diena korrikan adibidez edo esiak edo jauziak edo bueno, modalitate asko daude, ba nahi dute jakin aber nola doan, ez? Eta gero beste batzuk ba ditugu ere bai esperientzia hondiarekin, ba Estatu Batuetan, ez? Adibidez Manu Kijera nahiak eta kasunetan Adrian Baies ere han daude. Eta bueno, pues informazio trukak eta hori nola bizi den han unibertsitate munduan, ez? Hemen ere kirol unibertsitate kirola nolabait izango zen, ez? Hemen agian Espainian ez dago, bueno, pues hain garatua, baina Estatu Batuetan bada un boom, osea, ez? Unibertsitateen arteko lehiaketak, bai. Ze kanpoan ikasteko adibidez ere bekak ematen dituzue kirolaren bidez. Bueno, guk ematen diogu beka normalean laguntza emaitzengatik esan duen bezala eta hemen daudenei eta gazte programa horrekin nolabait bai ematen zaie ikasteko. Baina kanpoan daudenek gero badaude beste beka batzuk ere, beste beka batzuk adibidez Estatu Batuetan daudena normalean beka batzukin daude, baina beraien unibertsitateen bekekin, ez?
Eta gero ere Caja Navarrak fundazioa gaur egun ere excelentzia edo boixko bat bikaintasun hori saritzeko ateratzen ditu ere bai gustu dira 6 beka edo baita ere 3000 eurokoa. Gurean bekak izaten dira kopuru aldetik 8000 eurotik, 8000 eurotik, ba, gero txikiena izan daiteke, bueno, txiki txikiena agian hitzarmenekin izaten dana 200, 300 edo 500 euro, baina bueno, gehiengoa ba igual 2000, 3000, 4000, 6000, ba, emaitzen arabera eta modalitateen arabera. Ze bai daudela hor baremoetan adibidez ez da berdina eta bueno hori ulertzekoa da ere bai ez da berdina txapelduna izatea Espainiako txapelduna kirol batean ba ez dakit 10 partaidekin nolabait esateko izaten dira edota 300 ez ordun horrek egiten dizu pixkoat nolabait penalizatu edo behintzat ez penalizatu baizik eta doitzen dizu ez kopurua hori daukolako sistema bat txapelketetan eta gero ez da berdina ba Europa mailan edo mundiala izatea, ez? Ordun hor badago baina ez dizuten, nik uste dut alde horretatik baita ere nik uste dut orokorrean daukagula eta hori landu behar dugu ere bai ezagutzea baden kirolari horiek gizartera edo ba ezagutaraztea. Mundiala denean edo olimpiadak ditugunean ba, izaten ditugu gurean presente prensan eta komunikan, baina gero lau urte horiek ez, hemendik Tokiora 2020 garren urtera arte geratzen dezkigu pues bueno, ja hiru urte baina hiru urte luze hauetan ba baita ere hor daudela, ez, lehiatzen, entrenatzen, orduan bueno, pues hori nahi dugu aterare bai, eta ikus dadila. Eta badaude etorkizunari begira kirol modalitate berriak, adibidez eskalada, izango da olimpikoa, eskalada modalitate bat, hor ere daude asko, baina bueno, daude da kombinada bat bezala, daukagu ba, abiadura eskalada, gero zailtasuna, eta gero bulderra. Hiru hien gehiketa emango die, pues nolabait txapelduna olimpikoa. Eta patinajen ere egongo da roller modalitate berri bat olimpikoa, beisbola ere bai, eta baditugu hemen ere Nafarroan beisboleko, bueno, selekziokin dabiltzan kirolariak. Eta horietatik ere, ba, bueno, postua da, saiatzea, kirol modalitate berrietan ere, batez ere gurean oso, bueno, nik uste dut maila altua ere daukagun hainbat eskalatzaile, ba, bueno, haber aukera daukaten, ez, sartzeko Tokion, ez, eta dominak ekartzeko, bueno, hori da helburua kasu horretan, baina esaten bezala bez da bakarra. Eta, bueno, zuen parte izan nahi duen kirolaria zer egin beharko luke? Edo nola, bai? Bai, nola, guk egiten dugu, baukagu sistema bat jasotzen duena emaitza guztiak, urteko kirolari guztien emaitza hori web horrian daukagu zintzilik, Nafarroako Kirol Institutuko web horrian, eta orduan hor jasotzitugu emaitza guztiak. Orduan, bekak emateko garaian egiten duguna da emaitza horiekin hartu eta bekak banatu. Ez? Eta orduan, badaukagu jasota. Baina, hortik kanpo baldin badago kirolariren bat, agian interesatu dagoena, eta edo orain ateratzen dugunean gazte programa hori, ez? Ba, aukala aukera oinarriei begira, ba, sartzeko, ez, baldintza betetzen dituelako, ba, bueno, internetetik edo e-mailez edo telefonoz ba, edo pasatzea, ez, Kirol Miguel Indurain Fundazioa badago Nafarroko Kirol etxean, dagoela Paulino Caballeron eta institutua dago Miliarretan ondoan, ez, oraingoz hortxe gaude, barra handik pasatu edo deitu edo e-mail bat bidali eta bueno, harremanetan jartzea, ez, berarekin ba ikusteko. Ba, batzuk ere bialtzen digute, normalan e-mailez eta horren arabera ba, gero jartzen gara harremanetan. Imeia zein da? Ba, oraintxe bertan ez daukat hemen, ze badakite dagoela web horrian, baina jartzen badu, oza, biatzen baduzue hori, ba, edo Miguel Indurain Fundazioa, edo eta Nafarroko Kirol Institutua agertuko da, imeia, eusu dela info@miguelindurainfundazioa, baina ba, ez bada begiratzea eta hori eta bidaltzea horra. Ba, oso ondo. Ba, eskerrik asko Ruben Goñi. Zuri, mi esker. Hurrengora arte. Bai, agur.